Kaixo lagunok, zer moduz? Bueno, azkenean, ja, ikusi dugu Maili irribarra handi batekin. Bere izan da, aste honetako protagonista, eta baita beste bi talde handi ere. Betagarri eta Berri Txarrak. Ezagutu nahi dituzue sekretu guztiak? Bat bi hiru lau, guazen! Ze albiste ona eta ze pozik jarri gaituen azkenean Maili ere bere ametsa betetzear dagoela ikusita, ezta? Lagunak animatu dute eta ez nola nahi. Sweet Mary esan beharrean, Sweet Maili esan diote. Ai, gure Sweet Maili, bai, jatorrizko kantuan Sweet Mary esaten da. Eta Mariak ere, Mailik bezala, bere ametsak bete nahi ditu eta horretarako edozer gauza egiten du. Kantua Betagarri taldearena da, ibilbide luzea duen banda, ia 25 urte egin zituzten errepidean, eta duela atal batzuk, esplikatu nizuen modus operandi taldeko abeslari bera da, Iñaki Ortiz de Villalba. Betagarriren Sweet Mary ezagutzen duzu ez? Hau da. Eta azkenean Mailik lortu du, bere bildurrak usatu ditu, alo batean utzi ditu, eta epaien aurrean Lemak Aingurak kantatu du. Ikusi. Lemak Aingurak ze kantu puska entzun dugun, eh? Bueno, jakingo duzu, Berri Txarrak taldearen abesti handi horietako bat da. Pentsa ze arrakasta duen taldeak berak, Lekunberrin euren herrian ere, plaza bat beraien izenarekin dutela. Eta kantuaz zer esan, pasaden urtean, gaztean adibidez, azken hamarkadako kanturik onena zein zen galdetu, eta entzulek hauxe aukeratu zuten. Eta ez hori bakarrik. Azken gaztea sarietan urteko fenomenoaren saria eraman du Berri Txarrak taldeak. Zergatik? Kantu honengatik adibidez. Eta momentuz, hauxe izan da aste honetako guztia. Orain, datorren astean, azken atala ikusiko dugu. Adi jarraituko dugu eta hementxe izango nauzue. Ondo segi. Aio. Gaztea.